Gaur Fale, Kalaska eta Zintzarri doinuek ekarri naute geltoki honetara, gure Larre mendietan entzuten diren doinu gozo horiek. Eta ondoan zuek zaituztet ongi etorri Leire Gamboa de Miguel, eta esan beharra daukat evidentea den bezala nere arreba zaitugula. Eta ongi etorri Patxiku Irisarri, ene sindikatuko koordinatzaile nagusi zaitugu. Hori da. Eta Leire, esan dut nire arreba zarela, baino ez dut esan zergatik zaitugun hemen, beraz azalduko dut, eta hasierarekin zerikusia dauka. Kalaska elkarte edo kooperatibako kide zaitugu, edo gerente, edo nola definituko zintugun? Kudeatzaile, arduradun, ez dakit. Gauza asko izan daitezke. Geltoki batera etorri gara, eta geltokietan, geltoki hau, Iruñako geltoki zarrau izan da hiria eta landa eremua saretzeko ezinbesteko erdigune, eta saretze horretan, joan etorri horretan, jendea hemen gelditzen zen, eta ez bakarrik jendea, badakigu autobus horietan ere, landa eremuko mozkinak ere iristen zirela, onutza, eta gaur atxeden geldiune bat egingo dugu, garai hartan egiten zen bezala, eta horrek aukera emango digu solasaldirako. Solasaldi guztietan, esperientzia zehatz batetik abiatzen gara, eta esperientzia zehatz horrek abiatuko du gaurko gure gogoeta. Esperientzia hori Kalaska kooperatiban egikaritzen da, eta hau zatitze gela bezala ezagutzen den proiektu bat dugu, alegia, haragia, eraldatzeko proiektu bat. Eta ezer aurreratu baino lehen, esango dizudana da, bertara sakanara hurbildu ginela, etxarri aranatzera, bertan dagoelako zatitze gela hau, eta bai Nerea Bianak eta Leirek azaldu zigutela pixka bat proiektu honen goraberak zeintzuk diren. Beraz, bideotxo batzuk ikusiko ditugu, eta bideoien edukiei eutsiz, solasaldia zabalduko dugu, ongi iruditzen bat. Ongi da. Ikusi dezagun lehenbiziko bideoa. Hontan Nerea Bianak azalduko digu zer den Kalaska. Kalaska da proiektu edo ekimen honi gorputza ematen diot proiektu kolektiboa. Kalaska ikusten dugu bertako elikaduraren mesedera egongo den proiektu bat, eskualdearentzako beharrezkoa, eta abeltzainen produktuak eraldatzeko zerbitzu bat edo azpiegitura bat bezala. Bertan abeltzainek eta tokiko entitatek parte hartzen dute, eta hori esan bezala tokiko eraldaketarako ere beharrezkoa ikusten dugun proiektu traktorea da. Lehenik eta behin Leire argitu iguzu izenaren esanahia, nik ere badaukat parte proiektu honetan eta importantea iruditzen zait, beraz azaldu dezagun. Zergatik Kalaska? Kalaska sakanan zintzarri mota bat da, zintzarri edo fale mota bat, eta interesgarria iruditu zitzaigun zintzarriak azkenean edo Kalaskak abereek eramaten dituzte, mendian daudenean erabiltzen dituzte nun dauden jakiteko, eta horrek adierazten zuena nolabait bazen gure landa eremua bizirik zegoela. Animaliak mendian daude, estentxigoan, gure abeltzainek mendian izaten dituzte animali horiek, eta soinu horrek sanai zuena nolabait gure landa eremu hori bizirik zegoela. Horregatik azkenean erabaki zen izen hori erabiltzea. Gero aurreratuko dugu, zergatik ulertzen den landa eremu hori bizirik egoteko abeltzainak egon behar direla eta abereak egon behar direla, baino azpimarratzen da proiektu kolektibo bat dela. Eta agian, proiektua ulertzeko hurrengo pausua izango litzateke, abeltzainak eta tokiko entitateak elkarrekin egoteak daukan garrantzia Patxiku. Eneko sindikatutik beti esan da, nekazaritza eta abeltzaintza ardura partekatu bat aldarrikatu behar dela, ez? Hau izango litzateke nolabaiteren norabide horretan ekarpen bat egiten duen proiektu bat? Dudarik gabe, zeren garai batean gure eskolan ibili gara, nekazaritza eskolan, eta orduan zure burua atere behar zenun bakarrikan, eta orduan ez ziren proiektu kolektibo eta hitz egiten, zen zure proiektua eta zuk nolabait aurrera atere behar zenun bakarrikan proiektu hori, eta gero ikusi da horrek, batzuri ongi joan zaio, baina ikusten da proiektu kolektibo bat izan
horrek ere ekartzen ditula onura batzuk, ez? Eta gero okerrez banago, nik uste Kalaskak aurretikan ere bazula, hor belardi elkartia sortu zen, eta orduan hor ere nik uste hasi zen nolabait mamitzen proiektu horri, ez? Eta nolabait gorpuzten, ez? Pentsatzen du, gero, igual Leirek azalduko digu hobekiago, baina ez da gauetik egunera etortzen den ideia bat, baizik eta prozesu bat, ez? Bai, ni uste dut azkenean kolektibotasun horrek, ezinbestekoa izan dela, Kalaska aurrera ateratzeko. Bai zatitze egune bera, bai proiektu osoa. Eta ezinbestekoa izan da hor, bai abeltzainen eta bai eragile publikoien inplikazioa. Hasteko horrela lortu dugulako denak bat joatera, nolabait esateko, ez? Hor bazeuden abeltzainek behar batzu zuten, baina behar hori ere egin dute gainontzeko herrien edo herritarren beharra ere nolabait, ez? Eta ni uste dut baldorretatik oso garrantzitsua izan dela entitate publikoien inplikazioa ezinbestekoa eta aurrera jarraitzeko ere, ez? Azkenean horrek ematen dizun horre da sakana mailan egiten den zeozer eta sakandar guztiontzat egiten den zeozer dela, ez? Ez dela geratuko. Zein izango litzateke, barkatu moztea, baina jendeak uler dezan, zein izango litzateke gutxi gora bera bakoitzak duen papera hontan, jendeak ulertzeko? Zein da tokiko entitateen papela proiektu honetan eta zein da abeltzainen papera momentu hontan funtzionatzen duen bezala, Kalaska? Bueno, azkenean kooperatiba batean denok parte hartzen dute nolabait, baina entitate publiko hauek nolabait ematen diote sustengo bat proiektu honi, nolabait esateko. Badira entitate kooperatiba horren barruan kolaboratzaile batzuk, beste batzuk hor ardura edo ardura ezberdinak dituzte, baina ematen diote pixka bat hori, egonkortasun hori kooperatiba horri. Eta hor daude bestatik abeltzainak, eta abeltzainak dira bazkide erabiltzaile, nolabait esateko. Beraiek erabiliko dute Kalaska bidez egin dugun zatitzegune hori, beraiek izango dira horren erabiltzaile, nolabait esateko ez dakit. Esan genezake orduan, ulertu dudan bezala, instituzioek nolabait ere zerbitzua eta baliabideak jartzen dituztela, eta nolabait ere nekazariek, abeltzainek, zerbitzu horiek baliatzen dituzte, baina, helburu zehatz batzuekin, ez? Gero aurrerago hitz egingo dugu, baina salmenta zuzena bultzatzea, tokiko elikadura zaintzea, inguruko larren kudeaketan lan egitea, hor konpromiso partekatua horrela izango litzateke. Nekazariek egin dezatela nekazaritza, eta instituzioek egin dezatela instituzioei dagokien papera. Bai, ni uste dut baietz, argi esan duzula. Eta lehen esan duzun bezala, Kalaska zatitze gela bat izateaz aparte pixka bat gehiago da, ez orain aipatu dituzun gauz guzti hoiek, gutxi gora beraz. Kuriosoa da, zer adibidez, ni Etxalartik nator, eta orduan hor baztanen ere badago hiltegi txiki bat, hor ere instituzioetatik bultzada bat eman zitzaion, puskatze gela bat ere egin zuten, eta horrek ere ekarri du baztan inguruan eta jendea pausoa ematea, orentxe aipatu duzun, salmenta zuzen hori egiteko eta diferentzia da, han ez dagoela kooperatiba, eta nik uste dut interesgarria dela kooperatiban figura hori, ez? Azkenean hor ikasten baita elkarrekin lan egiten. Patxiku, gauza interesgarri bat planteatu duzu orain, ez? Hiltegia eta zatitzegela. Hemen hitz egin duguna da zatitzegela dela horietako proiektu bat, baino hiltegiari lotuta dago. Eta hontaz ere hitz egin zen eguten sakanara hurbildu ginenean, ez delako, gutxietsi behar den kontu bat. Kontutan hartuta etxarrin hiltegi txikia genuela, garrantzitsua iruditu zitzaigun, bizirik mantentzea lehen sektoreak beharrezkoa zuelako sakanan, eta horri gehituta balore gehitu bat edo emateko zatitze gela bat egin dugu. Zatitze gelarekin konpletatzen genuen nolabait bertako abeltzainek zuten behar bat.
bai, bere produktua balorean jarriko zuen zatitze gela bat. Bertan animaliak hiltzeko aukera eta bertan animaliak zatitzeko aukera. Eta horrek azkenean egiten du nolabait sakanan bertan zirkuloa edo ixtea. Tira, hemen agertzen zaigu beste elementu bat, hiltegia. Eta hiltegi txikia, bere adjetibo eta guzti, ez? Ze garrantzia du guazen azaltzera, nolabait ere, hiltegia aurrera ateratzeak daukan garrantziaz. Leire, zuri botatzen dizut lehenbiziko. Bueno, zatitze gelarako, proiektu horretarako ezinbestekoa ikusten genuen, ez? Azkenean honekin lortu nahi duguna da nolabait bertako abeltzainei eskaintzea beraien abereak zuzenean lurraldean berrian bertan hiltzeko aukera hori, bertan zatitzeko aukera hori izan dugun bezala, eta nik dut hori ezinbestekoa dela, ze orain arte hiltegi, orain zoritxarrez hiltegi handi asko dago, hiltegi hauek azkenean kontrolatzen dituztenak oso tratante handiek edo enpresa handiek, eta azkenean horrek abeltzain txiki horri edo aukera gabe uzten ditu, ez? Nolabait esateko, nora zoazu zure lau ardiekin edo zure lau arkumeekin hiltegi batera, non egunero 8.000 hiltzen dituzten, ez dakit, eta orduan oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun txarriko hiltegi hori mantentzearena. Batez ere, konpletatzen zuen kalaskak edo kalaskatik sortu zen behar hori, ez? Eraldatze gune hori. Hori ere bai. Zeintzuk dira zailtasun errealak, Leire, zeintzuk zailtasun topatu dituzu hiltegiaren martxari dagokionez? Garbi daukagu hiltegi txikiek daukaten garrantzia eta nolabait ere horiek bizirik mantentzea nahi dugula, baina errealitatea da ere oso zaila egiten zaiela beren bideragarritasuna. Bai, hori, alde batetik hiltegi bat errentagarria izateko, ez da berez kalaskaren helburua, berez mantentzearena da, ez, baina oso zaila da, batez ere hiltegi txiki bat, ez. Ze azkenean duzun animali kopuruarekin soilik, horregatik igual kalaskak duen garrantzia ere eta entitate publikoak hor apostu bat egitearena, ez, berez sakanak izan dezakeen animali kopuru horrekin soilik zai egiten da, ez? Gero zatitze gelak egia da lagunduko duela ere horretan. Eta horri gehitu bartzaio ere, azkenean hiltegi txiki hauek ez egoteak askotan abeltzainen artean eragin duen horretan, ez? Azkenean behartuta egon dira askotan beraien abereak beste norbaiti saltzera, beste norbait horrek hor beste leku bat, 500 arkume erosten ditu eta 500 arkume horiek bideratzen dituen lekura, ez? Orduan beste helburuetako bat hori aldatzea izango litzateke, ez? Bertako arkumeak bertan geratu daitezela, bertan hil, bertan zatitu eta bertan kontsumitu. Bai. Azkenean proiektu hauek dutena da, igual arazorik handiena ez, kudeaketa horretan errentagarri izatea, naiz eta helburua ez izan dirua irabaztea, baina zure burua benpin urtia bukatuta uraren gainean izatea, ez, atxa hartzeko. Orduan, bere zailtasun guziekin, nik uste dute balore bat ere badaukala eta hori gero jendeak ere ikusten du. Halere estrategikoa dela ulertzen da, errentagarritasuna modu zabalean ulertzen delako. Errentagarritasuna sozialki, errentagarritasuna kulturalki, errentagarritasuna bioaniztasun eta natur baliabidei dagokionez, eta noski bertan dauden famili eta jende guztioientzako errentagarri eta bideragarria izan behar da. Oso kuriosoa izaten da, hezkuntzaz hitz egiten dugunean edo osasungintzaz hitz egiten dugunean kontzeptu hauek oso ongi ulertzen direla, baina elikaduraz hitz egiten dugunean, hain zuzen ere gizartearen oinarriaz hitz egiten dugunean, nola kostatzen zaigun hori ulertzea, ezta? Baina, hor kontua da, mundu guztiek ere hitz egiten du, despopulazioaz, ez?
Eta orduan, hemen errentagarritasun soziala herrietan bizitziak horrek ere balioa du. Bestela, herriak usten ari dira eta horrelako proiektuak laguntzen dute jendea bertan egotea, eta hau ez da sakanan izaten aldien fabrika handi horiek bezala, ez? Norbaitek erosten ditu eta halako batean deslokalizatu egiten dira, eta baino, nekazariak hotxe honen dira. Eta horri helduko dio, hain zuzen ere, askotan ulertzen ez delako landa eremuaz hitz egiten dugunean, naizta zonalde industrial bat izan, landa eremu izaera hori eta herri horiek despopulatu ere egiten direla, gu Arruazukoa gara, eta horrelako herri txikiek zailtasun handiak dituzte aurrera egiteko, ze edo bihurtzen zara hiri, edo desagertzen zara. Eta orduan, landa eremuan gero eta hiri gehiago ditugula ere konturatzen gara, edo Gipuzkoari erreparatu geniezaiokeen, eta azken finean, hau ja, nik garbi ikusten dut, bai Belardiko partaide bezala, eta baita Kalaskako partaide bezala, noski sakanaren garapenerako ezinbestekoa dela, eta herri hon biziraupenendako ezinbestekoa dela, nekazaritza eta abeltzaintzak aurrera jarraitzea, eta horrelako proiektuekin aurrera egitea. Hala ere hor, badago harreman bat, eta aurrera egiteko, badela ekoizlea eta bezeroaren arteko harremana, ez? Eta hor dago beste gakoetariko bat leire. Azken finean horrelako eraldaketa gune batek gerturatzen dituela, bai ekoizleak eta bai kontsumitzaileak, ez da? Bai, eta hori da beste helburuetako bat, ez? Azkenean, abeltzain haui aukera eman da bertan zatitzea beraiek eraldatze prozesu horretan parte hartzearena eta beraiek egitearena, beraien bezero edo beraien salmenta zuzen hori, ez? Eta herritarrarentzat badaki zer erosten ari den, badaki ze jaten ari den, badaki nun ekoiztua izan den, nun bizi izan den animali hori, eta nik uste dut hori ezinbestekoa dela gaur egun elikadura dagoen moduan egonda. Orduan alde horretatik ere, ni uste dut hor oso garrantzitsua dela. Eta momentu honetan Kalaskak abeltzainei aukera hori ematen die, eta hor ere sortzen dena da bitartekari asko desagertzen dela, katea moztu egiten da, eta horrek eragin positiboa du bai kontsumitzailea eta bai ekoizle horrengan, ez? Bai, hori, Aritz zuri aditu dizut gainera, COVID garaian, denak etxetan zeuden, eta noski janaria behar zen, eta nola zu etxe batera joan zure gaznakin eta jendeak pozez hartzea, ez? Hartzaia bera joatea bere gaznakin, ez? Eta hortikan harreman hori sortzea, ez? Ezagutzea eta gero horrek ekartzen duen lotura eta irauten duen azkenean negozio berak ere nolabait lotu egiten du, ez? Gehiago. Bai, eta aurrera egingo dugu leire, orain gordetu, esan behartzen nuena, ez ahaztu, baino denborak aurrera egiten duen neurrian guk ere aurrera egin behar dugu, eta beste bideotxo bat ikusiko dugu, bai. Aurrera egingo dugu, azken finean, nekazaritza hitz egiten ari gara, estrategikoa dela esaten dugu, baino zehazten duguna da, sakanan abeltzaintzak daukan papera. Entzuten dugu, eta gero, aurrera egiten dugu, leire ez ahaztu, esan behartzen nuen hori. Sakana ezagutzen dugun moduan bai paisajistikoki eta abeltzaintza ezinbestekoa delako. Sakandarren elikaduran garrantzitsua delako ere, bertako produktua bertan kontsumitzea garrantzitsua delako, eta lehen sektorea bizirik mantentzea, sakana bizirik mantentzea suposatzen duelako. Sakana bizirik mantentzea, abeltzaintza bizirik mantenduz. Gaur egun, badirudi, kulturalki ezartzen ari den paradigma dela abererik gabeko eta haragirik gabeko gizarte bat eraiki behar dugula, eta hori esaten zaigun bitartean, sakanan bapatean erabakitzen da, abeltzaintza beharrezkoa dela, ezinbestekoa dela. Partekatu dezagun hausnarketa hau, uste dut importantea dela, bereziki nekazaritza eta abeltzaintza ulertzeko moduari dagokionez. Ni uste dut, esan dudan bezala, bideoan esaten den bezala, sakana
sakana bezala ezagutzen duguna, ez zen horrelakoa izango, duguna abeltzaintza eta nekazaritza gabe, eta ni uste dut hor eztabaida gehiago izango litzatekela ereduaren eztabaida eta ez horren beste abeltzaintza desagertzearena edo haragirik ez jatearena. Abeltzain txiki batek, estentsiboan duen abeltzain batek, mendian behiak dituen abeltzain batek, egiten dion onura ni uste dut gaur egun bai ingurugiroari eta bai gizarte honi izugarrizkoa da. Osea, bestalde da, kontzentratzen balin badugu guzti hori eremu batean, nun baditugun 15.000 behi geldi, nun horrek suposatzen duen kutsadurarekin, eta orduan uste dut hor abeltzaintza hitz egitea baino, eredua hitz egitea dela garrantzitsuena, eta ereduak duen garrantziaz. Eta orain sakanatik aterako naiz. Orain badago, bai, aipatu duzu korronte bat, haragia gutxio jateko, baina badago beste eredu industrial bat, eta adibidez, momentu honetan Donostian ari dire egiten, erraustegiaren ondoan, halako nabe izugarri bat nun haragia ekoiztuko den, baina haragia zelulen bitartez. Hori baldimada etortzen zaigun modeloa, nekazaririk gabe eta horrelakoak, edo bestela, Nafarroan, badugu enpresa bat, hiru den egiten ditunak txuletak, xingarra, proteina vegetalakin, baina bere koloranteakin, eta hori apaletan ikusten dugu. Bi eredu erabat desberdinak, eta batek noski paisaia eta mantentzen du. Badagor bertze eredu bat, dena babestu imar da, eta erreserbak eta ez da gizem, orain ikusten ditugun paisaiak, orain dela 2000 urte, hor zeuden nekazariak egin dute paisai hori, gaur egun ezagutzen dugun hori ez. Oso kuriosoa da, eta azkenean gai honek oso gertutik ikutzen hauen ez, gaur atrebituko naiz pixka bat gehiago aritzen, eta zuei denbora pixka gehiago kentzen, baina oso bitxia da nola, hain zuzen ere transformazio bitartekoak sozializatu eta komunalizatu behar direla aldarrikatzen ari garen honetan, Kalaska bezalako proiektuekin. Zuk aipatzen duzun proiektu horiek, zeinean haragia zelulen bitartez egiten den eta teknologia hori gerota pribatuagoa da eta gerota eskuragarritasun gutxiago eskaintzen dion herriari, burujabetza gutxiago eskaintzen dion. Gero bestetik, noski, gure naturondarea ulertzeko modua, ez? Animaliak ulertzen ditugu ezinbestekotzat, baina etxabereak ez ditugu horrela ulertzen. Noiz eta basabere horiekin partekatzen duten ekosistema eta ekosistema kate horren parte diren. Eta beraz, horiek kentzeak ekarriko lukeen ondorioa, eta bestea, hizkuntza, kultura eta gizarteak daukan balioa, ez? Hitz egiten dugu kohesio territoriala, hitz egiten dugu kohesio sozialaz, eta nekazaritza ardatz izan da, eta da gaur egun oraindik horrelako ezinbesteko gizarteak eraikitzeko. Orduan, horrekin noa baita ere aldarrikatzea abeltzaintzaren estrategikotasuna, ez? Abere horiek daukaten funtzionaltasuna. Eta ingurugiroariz erreparatzen balin badiogu, deskarbonizazioaz ari balin bagara, aspaldian ikerketa askok esaten dute, eredu txikietan oinarritutako abeltzaintza ereduek negatiboan lan egiten dutela. Alegia ez dutela karbono aztarna handitzen, baizik eta gainera gutxitzen laguntzen dutela. Zer behar da gizarteari hau erakusteko, eta gure buru jabetza enpresen eta bestelako interesen esku ez uzteko? Galdera zaila, ze behar den. Ez dakit, nik uste dut gaur egungo gizartea antolatu den moduan, konzentrazio hiri handietan, horrek ekartzen du hirien inguruan sekulako supermerkatuak, erosteko ereduare aldatu egiten da, lehen garai batean, orain dela 30 urte, familia batek bere soldataren 40% gastatzen baldin bazuen elikaduran, orain 20% gastatzen du, eta beste 20% aisialdian. Orduan, hor aldatzen ari da, 20% gastatzen baldin baduzu, horrek erran nahi du, apaletera joan eta ez diozula begiratzen hemengoa den edo ez, presioari begitzen diozu, berdin dizu Marrokotik ekarri edo Txinatik,
horrek ekartzia handik ekartzik ere sekulako aztarna uzten du. Zuk eran duzu, negatiboan, menguak negatiboan, baina itxasontzi batean edo abioi batin etortzen badira produktu guztiak, hotxe dago koska, ez? Orduan, ez dakit, oso zaila da orain jendeari buelta ematia, ez? Nik pentsatu izan duin nozbait, hemendik 40 urtera, hor badaude enpresa batzuk ekoizpen handietan ariko direnak, baina herrietan biziko garenak nik uste aiza hobekio biziko garela eta independientago nahi hori baduzu. gertatu izan da eta demostratu izan da, egoera oso krisi handietan, ez? Gerra garaietan, COVID-arekin ere gertatu zen, ez? Horrelako egoeratan azkenean konturatzen zara bertako elikadurak eta elikagaiek duten garrantziaz, ez? Eta azkenean, ni uste dut horrere, aprobetxatu behar dugula nolabait ere, orain egon daiteken igual egoera hau ere hori aldatzen hasteko. Ni uste dut ezinbestekoa eta beharrezkoa dela, ez? Azkenean elikadura bizitzeko beharrezkoa da, eta elikadura hori jasangarria eta guretzako, gure gorputzerako, eta bai mundu honetarako jasangarria eta ona izatea ezinbestekoa dela, bestela, azkenean, eta egoera zaietan ikusi dugu ze gertatu den, ez? Batean, ez da kanpotik zerbait etortzen, ze jaten dut. Ze egiten ari gara hemengo lurrekin ere, bai nekazaritzari begira ere, edo abeltzaintzari begira, industriak lurro berenak okupatzen dituzte. Horrez dago ja, nekazaritza egiteko aukerarik. Edo gero ja, abeltzaintzaren kasuan, begira ze gertatu zen zuteekin, ez? Batean, herri asko, batean zesan zuten, eske egon ziren, ez? Nafarroan ardiak behar ditugu, mendiak garbi mantentzeko, ze arazo gertatzen ari dira, nola ditugu gure mendiak, abeltzainak hortik atera eta ze suposatu du horrek. Horretarako gaude, hausnarketa guzti horiek partekatzeko eta aurrera egiteko. Eta Kalaska horrela ulertzen da, proiektu hauek aurrera pauso bat izan daitezen, eta zuekin eukitako solasaldiak gogo eta zabaltzeko balio dezan, hori zen gure asmoa, eta horretarako etorri zarete edo gonbidatu zaituztegu, 1000 esker honutza hurbiltzeagatik, bai Leire eta bai Patxiku, eta hurrengo geltokira arte. Eskerrik asko. Gonbidapenean.